musika. Kilometro gizakatean, ekintzak jakin baten bidez, oio zenbat sortuaz, erabakitzeko eskubidea, aldarri bakartza. Egon du, sinatu, guztion artean adostu, maiatzaren zazpian, erabaki bozkatu. Egon du, sinatu, guztion artean adostu, maiatzaren zazpian, erabaki bozkatu. Desberdina bildu, helburu jakin batera, ehundu adostu erabaki, Euskal Herri berri batera. Martina semen egunon, batzuk batu gara berton, zita baitogu importantea, behar geunkena egon. Bai hemen ta bai edonon, galdera bati itxaron, ta erantzun horri danon artean, erantzun bat emon. Bai hemen ta bai edonon, galdera bati itxaron, ta erantzun horri danon artean, erantzun bat emon. Gora Euskadi eskatuta!